Aurten ere konturatzeko iritsi da abenduaren 3, Euskararen nazioarteko eguna hain zuzen ere. Gure agendatan markatuta daukagun data bat da gaurkoa. Egun garrantzitsua da, Euskarari behar duen lekua, garrantzia eta erakusgarritasuna emoteko. Edozelan be, urte osoko lanketa da Euskararena, eta eguneroko jardunean presente eduki behar dugu. Zehar lerro dan enean. Herri mailan, Euskararen normalizazioan lanean dihar dugu. Zentzu horretan, erakunde publikoek eta administrazioak eredu izan behar dugu. Eta hortaz, herritarren hizkuntza eskubideak bermatu behar dugu. Euskararen herria gara. 7 lurraldetan zehar, euskaratik eta euskaraz bizigaren 21. mendeko hizkuntza komunitatea gara. Biziraupena gaindituz, erronka handiak ditugu euskara osasuntsu, moderno, eraginkor eta indartsu bat bilakatzeko. Euskaldunok egokitzeko gaitasuna erakutsi dugu historian zehar. Hori da, 2024ko abenduaren 3 honetan ere, hizkuntza bizia, gaitua, baliagarria eta erakargarria edukitzenaren atzean dagoen misterioaren esplikazioa. Baina egokitzen asmatzen jarraitu behar dugu. Gure herrietako errealitatea inoz, baino biziago aldatzen ari baita. Horregatik, premiazkoa da, aurrean dugun erronkari heltzea. Euskal Herrian zein Durangon, herri mugimendua izaki, euskararen normalizazioaren oinarri eta bide lagun, erakunde publikoei dagokigu herritarren hizkuntza eskubideak bermatzea. Administrazio guztiek dugu euskaran biziberritzeko ardura, txikienetatik handienera. Horregatik, euskara indartzeko estrategia egokiak eta eraginkorrak aktibatu behar ditugu gure herriko esparru guztietan. Denak dira, ezinbesteko eta denak ditugu jomugan. Hau guztia posiblea izan dadin, lan egiteko konpromisoa hartu nahi dugu. Politika ezinbestekoa da, eta sinesten dugu. Despolizatu baino, politizatu egin behar dugula hizkuntzaren gaineko diskurtsoa. Eta gizarte mugimenduarekin batera egin nahi dugu gorako bidea. Euskalgintza aktiboa nahi eta behar dugu soka lagun. Harreman sareak sendotzeko unea da. Bakoitza bere zeregin eta arduratik, baina garbi dugu elkarrekin topatuko dugula bidea. Esandako guztia aintzat hartuta, udala konpromiso hauek berresten ditu. Durangoko udalak bere administrazioaren esparruan euskara lan hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza izatea ahalbidetu eta areagotuko du. Durangoko udalak konpromiso hartzen du adostasun sozial eta politiko zabalarekin onartu berri duen euskararen erabilera indarberritzeko aroa plana garatzeko. Beste urte betez, 2024ko Euskararen nazioarteko egun honetan, Durangoko udalak elkarlanean, eraginkortasunean eta adostasunean oinarriturik Euskararen herri izaera indartu, berritu eta biziberritzeko ardura berresten du. Euskara guztiona da, hemen gauden eta etorriko diren guztiona. Gure herrietara iristen eta iritsiko diren pertsona guztiei eskua luzatu nahi diegu, eta hizkuntza inklusiboa oparitu. Euskara ezagutzeak eskubide soziala izan behar du, eta euskara ikasteak beraz doakoa eta unibertsala behar du izan. Euskara irakasteko metodo malguak eta doituak behar ditugu. Herritar berrien egoerak askotarikoak direlako eta izango direlako. Hizkuntza harrera eraginkor bat eratu behar dugu denon artean. Aurten, agerraldi instituzionaletik haratago doan dinamika bat jorratzea izan da gure asmoa. Fokoa esparru jakin batean jarriz, kirolean. Horretarako, hainbat eskarri prestatuko ditugu kirol taldeek eta eskolak kiroleko taldeek egun horretan. Euskararen inguruko lanketa egin dezaken. Honako euskarriak prestatuko ditugu. Jolas proposamenak, elkartek jarduna euskaratzeko gomendioak, leloak eta iztegitxoa. Adin guztietako erabiltzaileei bideratuta daude.
Entrenamenduen dinamika euskaraz izateko eta hizkuntza ohiturak aldatzeko lagungarriak dira. Abenduaren 3 espreski sortuak badaude ere. Urteko beste sasoi eta egunetarako erabilgarriak izan daitezken materialak dira. Euskaraz bagara euskarria ere prestatu dugu kiroltaldeak eta horietako erabiltzaileak euskaraz mintzatzera gonbidatzen dituena. Kiroltalde bakoitzari euskarri bana banatuko zaio eta argazki bat ateratzeko eskatu udalaren webgunean igotzeko eta sareetan zabaltzeko. Laburbilduz, argi dugu euskararen nazioarteko eguna abenduaren 3 haratago doala. Euskararen eguna egunero da. Beraz, segi dezagun guztiok euskara indartzen eta euskaraz bizitzen. Eskerrik asko.